Kaixo Eneko. Kaixo, Eugeni. Zaigur. Oso ongi. Zure bai. Ondo. Pixka egoituta ezakan zubaia lano jende gehiago itogila eta... Bai, lanpetuta orduan, gaur. Bugua junda. Así que lagundu inbehar zua. Oso ongi. Zaiatuko ga. Azteko eske gaia esan dite, baina enako hartu nuko hartzea. Errazkingoa. Ai, herritiki bat, lekun berri ondoan. Napaga. Bai. Napaga bat dakago. Eta ari zuko gapuzua ikusi zaitu hogei zabiltza txapelketarako peskatzen nola esizinen mundu honetan. Bueno, gui famili tira torkigu hau, azkenean lehengusue anaiek dena gaizkoan ibiltzen ginen, eta gure atxe eta osaba guzik eta aizkolari ziren, izebake bai, eta orduan etxean hoixe ikusi ginen, eta tiki-tikitatik olaxe hasi ginen, ja lehengusu guzik eta 6 urtekin ja plazan ja erakustaldi matitzen hasita ginen hau den. Zer izan zuen plaza? Enaiz, egi esaten egazu, enaiz akordature egiten, zeatik 6 urten nituen, eta ez du enaiz akordatzen baino segurona herri neola izango zen lehenengoa. Esan plaza bat, egon zaren plaza bat, hola lehenengoa etortzen zarezun. Leitzako plaza gaso, bai? Berez lara plaza hori ez? Bai, nire HD Leitzekoa zen eta bertan askotan nahituga eta bai, beti izan du, gainera jende asko biltzen da plaza hartan eta beti izan du xarma berezi. Zerretuko iberatu kontutak, aizuko lani batak, aizuko gangeko egura jotzen dira. Bueno, kontutan gauza asko euki behar dira, ez? Aizkola oso deporte kirol kompleto bat da, eta azkenean teknika oso landu bat behar da, azkenean kolpea non jo jakin bakarra ez. Landu behar zure gorputzek mekanikoki aldun rendimendu gehiena ateatzeko, eta pues hoxe, gehor ze direkzioekin eman behar diozu aizkoai eta eurrean eta ere bai zer ikusi handia du eta gautza asko sartzen die kontutan aizkolari baten burun aizkoa nahi denean. Lehenik lan bat egongo da hortik ez? Bai, etxean kriston lana dago, azkenean ez da dena fisikoki entrenatzea bakarra eta indar kontue, eta jakin behar zu adibidez eurren gortasunen arabera ere akaso ze direkzioekin eman behar diozun aizkoai edo zeinekin beste ze aizkoa joaten den hobeki, zein ez, eta hoixe, zure gorputzere asko ezautu behazu eta indarrak neurtu eta denetik pixko bat. Niretetak galdera bat dakat, eta hauria nire bukua da, denbora dakazue, agatzeko zagaten urduri jartzen. Zue aizko gangeko jotzen ikusita aurra irekita intokaztea ez? Bai, azkenean gorputzean zuk aizkoa gora iten diozun bitartean, arnasa hartzeko aprobetxatzen da, eta zuk kolpea ematen izan bitartean, arnasa botatzeko aprobetxatzen da. Eta gainea, soinu berezi batekin edo fuerte botatzen da, azkenean kolpea ematean dena ustutzetulako. Eka jendeak uste du gauzak egiela, hola, polaz, buenaz, eta ez hori ere entrenatu beharreko zerbait da. Bai, azkenean jendeak zu ikusten zailunan igual aizkoan ikusten du, hori erresa da edo ez dakit, hori erresiten du, eske aizkola horrekin, segurroi erres mozten da, baina probatzen denean dena lotzea eta dena hain zera ematea, ez da erresa izaten. Jendeak izaten du, erres, ez? Eta nuke esango nioke, oiza erresa jarrizu. Hori da, askotan erakustaldin bat itea joaten ganean jendeak igual, eske urroi oso bigune da, aizkoa ikin errez moztezu, eta behin bino gehiotan esango behinoke behaiek probatzeko eta geho esateko, zeatik gauzek erresak ematen du, baina
hortan denbora asko pasadun bat edo entrenamentu asko inditun bat ikustezunean. Eta gero hasi berri bat hasten denean ikustezu asko komplikatzen dela gauza eta gauza asko sartzen diela. Eta denbora asko behar dela ikasteko. Zuko adibidez, oso egamango dituzu iritzi horiek edo komentario horiek, baina nola kudeatu beharko benituzke komentario. Bueno, azkenean ohitu iten za, azkenean plaza askotan ibili ga, eta beti haitzen duzu komentario batzuk harrituta gelditzen diela eta komentario onak, eta beste batzuk esaten beti adibidez hoi erresa dela, o komentario holakoak egiten. Eta azkenean denetik haitzezu eta hoi kudeatzea denboakin ikasten den gauz bat da, eta hoize, batzutan igual importantzio ematen diozu batzui, besteetan bestei, baina azkenean, ez dakit, ze horrei ateatzen zaizu eta ze horrek ikastezu, hoize, zuk zurea egiten saiatu behazula eta besteen komentarioak, hoize, hartu datuzula, ontzat bezala eta ikasteko. Zuko adibidez, saio batean jutezea eta zer da lehenengo gauza egiten duzuna. Saioa txapelketa balin bada, eurreia dena preste oten da. Eta orduan guk emateu eur bat gure beroketak iteko, eta berotzeko ariketak eta itetu, eta berotzeko eur batean pixko bat gure gorputzaia berotzen hastenka, eta gero txapelketako prestatzen hastenka. Hoi bai, txapelketa batean joaten ganean, beti oso zaila sorteo bat iten da, zozketa bat iten da, zei egur lote moztu behar den, eta orduan, zu beti interpretatu behazu, aizkoan hasi aurretik, eurroek nolakoak dien, ze aizkoa ibili behatuzun ikusteko, eta gero barrun ze izan dezake noiz jakiteko. Orduan, hoi da txapelketa baten aurreneko parteare bai zaila izaten dena, eta eurroek interpretatzen jakiteak ere bere garrantzia handia du. Eta komplexua ez? Bai, azkenean zuk ezin duzu jakin eurroi nolakoan, ze gortasun izan dezaken. Adibidez, eur bat tamaine berdinekoa izan da, lan bikoitza izan dezake. Adibidez, zuk egur bat kanerdikoa dena gogorra balin bada, 4 minutu pasatzea daukezu, o egurra biguina balin bada, 2 minutu. Orduan, zugia bista interpretatu gara daukezu pixko bat, eurroi nola izan diteken, eta ze aizkoakin moztu bazun, nola moztu bazun, eta hoize, interpretazio iteare ez da erresa, azkenean zuk egurre hasi arte aizkoran, ez duzulako probatzen nolakoa den. Eta hori, aizkolaria bentzat, ez usteko bat izan daiteke. Bai, hoi da, ez usteko handia, adibidezuk pentsa dezakezuk egurroi hona dela, eta gero oso gorratea diteke, eta beti aizkora diferenteak ibiltzetu, eur gorreako ibiltzetu aizko batzuk, eta eur xamurra edo biguinagoantzat beste aizkora batzut. Orduan, denbo asko joan diteke txapelketa batean, interpretazio hoi segun nola induzun, ongi atea zaizun edo ez, denbo asko bukaeran, denbo asko aldea izan diteke. Eta desabantaia ere sortu dezake kontrako bakin, ez? Bai, hoi da. Adibidez, zuk asmatzen mazu zaizkoakin eta eurreik nolakoak ziren eta beste batek ez badu asmatu, alde handik sortzea daude. Zer eman dizu aizkolaritzak? Nahi gauza asko eman dizkita aizkolaritzak, azkenean 6 urtetatik hasita oraindik plazatan gabiltz, eta laun asko, momentu hon asko, txarrak ebai baten bat, txapelketan bat ongi ateatzen ez denean, baina azkenean tiki-tikitatik gustatzen zaigun afizio bat da, azkenean afizio bat delako, kirol bat da, baina afizio zaitzen gara. Eta, hoize, momentu hon asko, launekin eta kideekin, eta, hoize, poztasunak eta alde txarrak ebai denetik. Nola ikusi beharko genuke publikook aizkolaritza? Azkenean, federazio bat dago eta kirol bat bezala hartzen da, kirol bat da, baina, herriko festetan dare erakustaldi asko iten die kiroloi zehatuz eta ikuskizun bat bezala hartu diteke, orduan bin arteko kombinazio bat da, azkenean, lehiaketa bat daun ikuskizun bat bezala hartu diteke. Ze musika entzuten du? Hemen
zaletasunetarakoaz, zer musika entzuten duzu. Ba, denetik haitzet, euskal musikatare desente haitzet, eta ez dakit kanta gustatzen mazait, eozin generotako musika haitu dezaket. Euskal kantaketa asko, eta geho parrandako musika edo pop edo eozin musika haitzet. Eta ondaz apatez ikasita dakazu edo. Ba, nik lehen hezkuntzako magisteritza ikasi dut, bai, gorputz heziketako irakasle izateko. IBEF moduko bai? Ez, IBEF ez da magisteritza, bai, 6 eta 12 urte arteko umei gorputz heziketa emateko edo tutore izateko, bai. Eta pozuk. Bai, kasitakoaren ekin pozik, bai. Lanean zaude? Bai, lanean bai, bino ez magisteritza ez irakasle moduan. Bai, lehitza nahitzen naiz fabrikan papelera batean. Jo, ba, aldaketa aizko baino abera izagarria egingo ezakizu. Bai, azkenean ez da erresa lana bilatzea ikasitzun hortatik, eta momentu hortan hasi ginen, eta nahiko gustuan nabil, orduan ongi. Izan dizkiazu aizkoa musika ikasketak baino zer zaletasun dituzu. Bueno, haundina, txominek esan duen betzela den, eize, elkarrekin ibiltzen gai izene, eta temporadak 6 hilabete ditu urtean, eta 6 hilabeteetan eizen asko ibiltzen gai, izkoan haine ibiltzen gai izene, eta gero ere, eizeko zakurreketa batu, eta zakurrekin mendin bueltan batin, eta zaletasunik haundina hori, eta gero launekin egon, eta aparin batzukin, eta hortako ere denboa ateatzeo. Naizke bai, gu eskertzen dizugu hemen egotea. Eta mila esker etortzeagatik. Mila eskertzuei gonbidapena batik geni. Mila duko llego usua gure ikusi lehen. Bai, oso ongi. Bueno, aio.